el tango ya no existe, bada ikuskizun bat, Piazzolaren obra batean oinarrituta, eta hau dira 6 estudio tango biolin bakarrentzako. Eta, bueno, pentsatzen dut obra oso importantea da, bere bizitzan, eta Piazzolare oso kompositore ospetsua eta importantea. Eta, bueno, aspalditik, eduki dugu zeo zer egin behar genuela, gure elkartean olako zeo zer, eta, bueno, musika hau hartuta, oinarritzat, dantza jarri dugu, eta gero Alesek jarri du antzerki kontu bat ikuskizunari, osotasunean, ikuskizun osoa izateko bai. Bai, berez izan da hori, 6 pieza horiek, eta gero hortik abiatuta bai, eta, azkenean, Piazzolaren mendeurrena denez aurten, 2021 batean, bere jaiotzaren mendeurrena, hortik abiatuta eta 6 pieza horietatik abiatuta, egin dugu azkenean hartu ditugu bere bizitzaren guretzat ziren momenturik ez dakit berezienak edo deigarrienak izan daiteke, eta hortik abiatuta egin dugu ikuskizun bat. Eta berez ikuskizuna da dantza eta musika da oinarri horrela como el pilar fundamental, eta gero bebai, dago dantza eta bien artean egiten dute como fusio bat hori oso polita. Nahi genuen egin ez bakarrik musika ikuskizun bat edo dantza ikuskizun bat, baizik eta musika dantza eta teatralizar un poco hori guztia. Benetako ikuskizun bat, como muy llamativo, por así decirlo, ¿es? Ez bakarrik geratzea musika klasiko kontzertu bat edo dantza pieza bat, baizik eta ematea guztiari ikuskizun forma hori. Sortze prozesua berez, orain dela 6 urte, Gorlizen ospatu zen dantzaren nazioarteko eguna, eta bertan zeuden Zuri eta Iñaki egin zutela Piazzolaren pieza bat han eskaintzeko, eta justo ni nengoen aurkezle lanetan bertan. Eta, horren ostean, buratu zitzaigun edo geratu zen hor pizka bat como sarma de zeo zer egitea edo hori luzatzea edo zeo zer ez dakit ikuskizun bat egitea, azken finean. Eta, urteak pasa dira, eta batean urte bat, esan genuen, Iñakik esan zuen, eta zergatik ez dugu egiten. Komentatu zion Zuriri, ni enteratu nintzen bebai, eta zen nien, egingo dugu zeo zer iruren artean, horrela mamitsuagoa edo gorputz gehiagoarekin, eta hortik abiatuta, eta hortik hasita, bilatu genuen pizka bat zelan izan ziteken bideragarri proiektua, eta jo genuen Gorlizko udalaren atea, kultur sailarena, eskaintzen, sormen prozesu hau, ea diru laguntza batekin edo ekonomikoki lagundu alzuten, ze azkenean gu bebai behiatzen dugu proiektuak izatea bideragarri alde guztietan, zentzu guztietan, bai ekonomikoki, eta azkenean kultura bebai ez da aireetaz bizi, eta entxeguak ordaindu behar dira, szenografia ordaindu behar da, jantziak ordaindu behar dira, eta ikuskizuna egun horretan bertan egiten den antzeslana bebai ordaindu behar da, bolo bat. Oso harrera ona eman ziguten, hasieratik oso eskuzabal aurkeztu ziren, eta baietz esan zuten. Orduan hortik aurrera ziginen entxeguekin, daramagu 2-3 hilabete horrela lanean, batzutan entxaiatu egin izan dugu gehiago, beste batzutan gitxiago, COVID dela eta bebai, estos contactos estrechos ez dakize bat dabe, este konfinamendua ez dakize, eta hori bebai guetzat faena bat izan da, baina, gure egunerokotasunean. Baina horrela gitxi gora bera, eta orain gaude ja a las puertas, bi egun falta dira, eta gaude urduri, eta posik bebai. Nik betxan dut prozesuare oso polita izan dara, alde batetik bakoitzak, nik musika landu behar izan dut, Zurik dantza, eta Alesek kontu guztia audiovisual eta dana pentsata, baina gero lotu dugunean eta elkartu garenean eta hor dana zena aldatu dan, zelan,
pues, espezialidade bakoitza, bueno, lotu behar izan dugu hirurak eta bueno, oso polita izan da prozesua. Zeran, bueno, bakoitzak dekogu erritmo desberdinek, bakoitzak dekogu rutina desberdinek edo ohitura desberdinak lan egiteko eta zelan, bueno, moldatu garen eta bueno, oso polita izan da. Bai, prozesua oso berezia izan da, bueno, lan izan behar dugu beste modu batean, eta noizbehinka gelditu behar izan gara, improvisazioak egin, gure artean hitz egin, zelan sentitzen ginen, zer balio zaigun zer ez, Iñaki izan duen moduan, 3 disiplina ezberdin dira, badirudi kanpotik berdinak direla, funtzionatzeko era berdina, baina barruan zaudenean eta gure artean nabaritzen dugu oso, pues bueno, gauzetara heltzeko edo pertsonaira heltzeko edo gauzak egiterako moduan oso ezberdina gara. Dantza, bai musika, bai antzerkia. Orduan, ni daukat zuzentzeko modu bat, antzerkitik etorria, gero badakit dantza pizka bat, musika ez hainbeste, baina ez dut hainbeste ezagutzen mundua barrutik dinot, eta bueno, pues gure artean, konfidentzia daukagunez, pues hitz egin dezakegu lasaiago, eta ez dira sortu hor tirabirak, baina bai, prozesua izan da oso aberasgarria, oso berezia, eta askotan oso nekagarria ez txarrera, baizik eta nekagarria, ze buelta asko eman behar dizkiozu. Ni behintzat zuzendari moduan, buelta asko eman behar izan dizkiot, ze azkenean, bueno, nahi nuen heldu, nahi nuen lagundu, zuriri adibidez, pertsonaira heltzeko, edo Iñakiri bebai, edo mugimendua lortzeko modu oso natural batean, ez nuen nahi, zatozona egin hau, ez dakizea hau da beste, salto, pum, ez, nahi nuen egin, zen niretzat garrantzitsua zen, haien arteko komunikazioa, ze askotan, haiek dirudite pertsonei berdina, batzutan ez, eta batzutan bai. Eta hau bilatuta dago, ze azkenean Piazzolak zeukan kontraesan asko. Osa, askotan zegoen berarekin ondo eta beste batzutan ez. Orduan hori nahi genuen bilatu. Puntu horretara heltzeko, pues, bueno, ni buelta asko eman dizkiot, ze azkenean nahi nuen lagundu haiek, ze nire lana da hori. Baina, bueno, gustatzen zitzaidan eta, bueno, pues, baina, bueno, oso aberasgarria. Hori da. Bai. Bueno, ni bueno, txikitatik bioline ikasi dut eta, bueno, goi mailako ikasketak egin dituen Oviedon eta Rotterdamen. Eta, bueno, beti normalean irakaskuntzan, ibilinaz, orain nau Bilboko Konservatorioan irakasle. Eta, bueno, izan nazle bai Bilboko Orkestan, Euskadiko Orkestan, eta hainbat orkesta sinfonikak, bai Granadakoa, Salamankakoa, eta, bueno, lakoetan. Baina, bueno, azkenean nire bizitza bideratu dut, gutxi gora irakaskuntzan. Eta, bueno, landu dut pilo bat ganbara musikan. Pilo bat orain nabil laukotetan eta talde txikietan jotzen. Eta, bueno, niretzat erronka izugarria da ikuskizun hau, batez ere, biolin bakarrentzako dalako. Eta hor, pues bai, nahiko biluzik nago. Eta, bueno, apurbet esaten genuenaren 3 disiplinena, pues egia da, niretzat behar dudan kontrola, eta karo, orain, baina, karo, behar dudan kontra niretzat oso zaila egiten zitzaidan, askotan, prozesu horretan, moldatzea, pues igual alesek nahi zuena, eta oso polita izan da horregatik, bueno, saiatu naz, eta, bueno, beti zaila izaten hori, musika hau egiteko behar dan kontrola, pues, izugarria da, eta, bueno, ala eta guztiz pentsetan dut, bueno, oso polita lotuko dela, bai. Musika guztiz idatzita dago Piazzolarena, badira Piazzolaren azkenetariko obra bat, bere heldutasunean, eta oso obra importantea. Askotan jotzen da flautarekin, baina biolinerekin egiten da. Nahiko ondo idatzita dago flautarako, biolinerako nahiko zaila da. Eta, bueno, horrekin oinarrituta niri beti gustatu zaizkit hauek musika, eta, bueno, horregatik beti eukidot buruan pieza hauek behar zutela apur bat olako jantzi bat, bai dantza edo antzerkia, eta horregatik proposatu genuen, eta oso ondo ikusi genuen hau oinarri hau hartzea, berez sormena, hortik abiatu da dana. Nire bilbidean nahiko nagusia hasi zer, ez txikitatik Iñaki bezala, eta dantza modernoko klaseak hartzen nituen, eta batean nahitu zuen nire irakasleak etzera. Zuri, bete a esta audición,
ETV-rako programa batentzako, eta, bueno, joan nintzen, no pensaba que mi vida se iba a dedicar a la danza, no? Eta hortik aurrera, hasi zen, programa askotan agertzen, eta ja klaseak hartu, emon, bueno, de ahí en adelante, pues bueno, la danza era toda mi vida, no? Eta gero, hori, nire bizitza izan da, dantza irakaslearen munduan sartzen, que estoy súper feliz, eta gero, bueno, pues las cosas que van apareciendo. Ikuskizun honetarako sortze prozesua, sormen prozesua, kasu honetan desberdina izan da. Normalean ikartzen dituegan, depende zertarako diren, nire ikasleentzako badira, hartzen duzun maila bateko pausuak eta hola. Baina justo honetarako Alesek esaltzen zidan. Pues tienes que empezar desde, ¿no? Lehenengo bilatu genuena izan zen las emociones del personaje. Y luego a partir de ahí, pues cómo bailaría. Pero él me decía, no busques lo bonito, ¿no? Lo estético, lo que se ve desde fuera. Que un bailarín siempre está mirando eso. Y en ese caso, o sea, por ahí ha sido súper interesante para mí. Y luego también que me quitó el espejo, que me dio la vuelta, porque que los bailarines estamos siempre delante del espejo, mirando los pasos como quedan, entonces le dimos la vuelta y a partir de darle la vuelta fue todo mejor. Pero eso, el proceso creativo ha sido diferente para mí, ¿no? Pero tú cuando creas una pieza o partes de la música, aunque yo partía de la música, y bueno, y también suelo partir de personajes y de sentimientos y de emociones, en este caso no era una emoción que yo buscaba, sino una que me daban y que estábamos buscando. Entonces, bueno, un reto. Bai, bueno, ni hasi nintzen, hemengo ikasketak bukatu ondoren, institutuko ikasketak bukatu ostean, hasi nintzen arte dramatikoa ikasten, ni nahi nuen hori eta horren bila joan nintzen. Egon nintzen 4 urtez, egiten arte dramatikoa, gero Buenos Airesera joan nintzen beste kurtso batzuk egitera, egiten zitzaidan oso interesgarri, batez ere clown eta improvisazioaren inguruan. Ja geneukan antzerki konpainia bat Bilbon eta hori egiten genituela, hainbat antzeslan azerian, Campos, hainbat antxokietan, eta gero bueltan jarraitu genuen konpainia horrekin, eta gero beste ikuskizun batekin, eta beste konpainia, Euskal Herriko konpainia ezberdinekin, eta Euskal Herriko antxokietan. Gero bai, sartu nintzen pizka bat zuzendaritza munduan, klaseak emoten, antzerki klaseak emoten eta hori, eta gustatzen zitzaidan, eta gustatzen zait, eta hortik hasita etorri diren proiektu ezberdinak, hemen adibidez Plentzan egorri zen herri antzerkia, edo beste konpainia batzuekin ikuskizunak, edo nire klaseetan ematen sortzen ditugun ikuskizunak, gero ikusten direla urte bukaeran antzokian, edo lo que sea. Eta hori, datorrena, eta gero bebai, kultura kudeaketan bebai, gustatzen zait, beste leio bat zabaldu zitzaidan hor bapatean, derrepente, eta hartu nuen, eta gustatzen zait, eta hori guztia, eskenean da, como hacer malabares hori guztiarekin. Badirudi askotan gauza askotan gaudela, egia da, baina daukadana como zentsu bat, eta niretzat da interesgarri nire burua ikustea ikuspuntu edo puntu ezberdin horietan, bakoitzak ematen dit gauza ezberdin bat. Eta gustatzen zait, askotan da igual quebradero de cabeza para mí mismo, igual nahi duzu centrarte en algo, lo que sea, eta badirudi que no te centras en nada, baina gero lasaitzen zarenean, estás centrado en algo, es da que recojo fresas y luego, que zakitzen daiteke bai, baina bai, hori guztia, eta gaur, hemen gaude, beste antzeslan bat, edo beste ikuskizun bat, kasu honetan eskaintzen. Zuzendari baten irudia oso garrantzitsua da, eta askotan ez da baloratzen hori. Dinot, azten zara gauzak egiten, eta gero ez dago kanpoko ikuspegi bat, eta hori oso garrantzitsua da. Zu barrutik ikusten duzuna, da gauza bat, zu sentitzen duzuna, zure lankidearekin ikusten duzuna, eta zu barrutik bizi duzuna, baina kanpotik ikusten da beste modu batean, eta behar duzu norbait, eta hau arlo guztietan, eta artistikoki bai, behar duzu esatea norbait,
hau bai, hau ez, edo jan emetik, edo jan handik, edo ikusten zaituta, edo ikusten zaitut emetik, azkenean da, zuzentzea, deitzen zaio zuzentzea, baina niretzat dabe bai laguntzea eta akompaina, egotea eta bideratzea eta esatea, porque edo behintzat da nire lan egiteko modua. Niri ez zait gustatzen eta egin dezaket eta egin ditut beste kasu batzuetan eta beste momentu puntual batzuetan egin behar duzu, ze askotan ezin duzu utxea inbeste a libre albedrio, porque zuzendari bebait badago hor esateko emetik edo handik. Baina gustatzen zait jendea bilatzea bere bidea eta aurkitzea modu libre bat edo modu organiko bat gauzak ateratzeko. Nire baldin bat zuriri edo inakiri egin hau. Eta kito, zuzendaria naizelako, pues azkenean igual bai egingo du, porque profesionalak dira, egingo dute, vale, fijo. Baina ez da berdina, ez da geratuko berdin. Orduan niretzat, lehen esan duen moduan, garrantzitsuena zen, haiei erraminta horiek emotea, eta bide hori aurkitzea hirunon artean, eta portu, que llega a buen puerto, eta nik uste dut, eta gero, zertara balio duen, ja, haiek esatea, ni... Bai, nire ustez funtsezkoa izan da bera egotea. Kanpoko begira eta gainera berak deko dena bere buruan, eta atzo egon ginen hitz egiten. Aunque tú me digas cómo lo ves, yo no estoy dentro de tu cabeza. Al final, berak ikusten du dena osotasunean, ¿no? Encima, en mi caso, que yo estoy muy viciada a trabajar de una forma, llevo muchos años trabajando de la misma forma, me conozco mi cuerpo perfectamente, voy a lo mismo, porque sé que me queda bien eso, baina dago berak eta zuri no hagas eso. Orduan, horrelako gauzak funtsezkoak dira, eta gero hori, bera dekola argiak bere buruan. Dago ikusten zuzaudela egiten eta dago ikusten. Entzaioetan bere buruan, dago ikusten. Zelako argiarekin dantzatuko duzun, zelako, funtsezkoa da, nire ustez. Hombre, nik esan dut hasieratik hori da, nik banuen buruan igual, apurret jantzea dantza batekin, hau joan da hunditzen, eta azkenean egin dugu ikuskizun itzela, ez da bakarrik musika bat, koreografia batekin, hori da importantena eta hori da zuzendari baten lana. Hombre, nire kasuan, nik musika klasikatik etorrita, nik ohituta nago zuzendariak esatea, nota onaino, pim, pum, pim, pan. Nik egingo dut perfecto. Eta hori, orduan nik posik egongo nintzen, olako zendari batekin, hanka onaino, beste, karo, alez ez da horrelakoa, eta horrek sortu dite, sormen prozesuan nire barruan, interesgarria, oso polita, eta eskertzen dio da, bai. Ni justu momentu honetan dantzari moduan ez. Dekote handereño moduan proiektu daikotzu, baina dantzari moduan ez. Ez, bueno, nia aita izan berri naiz, orduan bebai, nago como en stand-by total, orduan. Pues momentu honetan ez ditut ematen ez da antzerkeko klaseak, osea, que nago hau egiten, hasi zena horretik eta niretzat bebai garrantzitsua zen bukatzea, baina momentu honetan nago como oso bideratuta aita izateari edo a sobrevivir, baina oso pozik, baina bai, momentu honetan nago horretara. Gero, nago bajan eta hori, gero bueltatu behar naizenean, baina momentuz nago como en stand-by total. Nik gauza batzuk baditut orain laukote batekin nabil, aspalditik eta nahi hasi gara berriro, eta nire kontzertuek klasikoekin jarraitzen dut, eta hori, baina pentsetan dut batez ere orain, hau da dana jaten duena, eta hori da. Bai, berez, sarrerak agortuta daude, baina, inoiz ezakizu, azken momentuan ere sartu zaitezke, orduan gogo asko baldin badituzu, eta normala da gogo asko izatea, ze ikuskizun oso, ez dakit oso berezia da, oso ezberdina, lan pilo egin dugu, eta hori baino gehiago, jarri diogu arima asko, arima eta berotasun asko, eta hori oso garrantzitsua da. Eta da, azkenean da bertoko produktu bat, hemengoa, gorliz plentsikoak gara, gorlizko udalak bultzatua,
eta pues hori bai, pues bueno, hay que apoyar el producto local, eta hemengoa gu oso posi gaude Gorlizen egitearena, gero espero dugu plintxara etortzea, baina hemen herrian eta gure etxean egitea oso garrantzitsua da, eta ikustea hemengo udalak apoiatzea gure lana eta diru ekonomikoki bultzatzea bai oso garrantzitsua izan da, ze azkenean bideragarri bihurtu da proiektua eta beste kasu batean pues igual izan zitekeen ez izatea, ze azkenean bueno, pues baldin ez badaukazu diru iturri hori, pues bilatu behar duzu beste leku batean eta hori komplikatu, baina bueno, astezko honetan izango da estreinaldia, baina espero dugu gehiagotan egitea, esan dugun bezala, pues bueno, beste alboko herrietan edo leku guztietan, espero dugu hau eramatea, bueno, egin dugun lana, espero dugu ez geratzea bakarrik kontzertu bakarran, eta pentsetan dut merezi duela, bueno, jende guztiarentzat hori zabaltzea, ikuskizuna bai. Gaude kontaktuan beste udal batzuekin, ja, pues, bueno, ikuskizuna ara eramateko, eta, bueno, ja, datorren urte hau dago bukatzea, eta da, ja, urtarrietik aurrera. Baina norbait nahi badu, imaginatu, bidaten delako Gorlizera, eta ikusten du eta gustatzen zaio lo que sea, edo, pues, bueno, albisteetan, edo lo que sea ikusten du. Gu daukagu kea.kultura@gmail.com emaila, eta gero bai daukagu beste sare sozialak eta hori, hasi sare sozialeten bitartez, Kea Kultura elkartea hor arkitu gaituzte. Orduan, hortik, eta ongitorria izango da guztia, eta ongitorria izango dira asteazkenean joango eta hurbilduko diren guztiak, eta espero dugu gozatzea, eta bueno, gero, kanpoan ikusiko gara eta hitz egingo du. Bai.